Hasi berri dira Luiandoko jaiak, orain bota egin dugu txupinazoa, eta pregoian helarazi nahi izan dudan mezua, sakana kuadrilla aurkestea izan da, eta beste alde batetik ere, Luiandon ez ditugula onartuko eraso sexista, arrazista, homofobo eta fascistarik ere. Horretaz aparte, Luiandoko administrazio batzarrari eskerrak ere eman diet, batez ere Joseba eta Maiteri, aurten utziko dutela haien lanpostuak batzordean, eta izugarrizko garrantzia dutelako Luiandoko herrian, eta herritarrei pena handia sortarazten digu bikide hain garrantzitsu horiek galtzea. Bueno, Luiandoko jaietan ez dago soilik gaueko giroa, egunean zehar hainbat ekintza ezberdin daude ere, eta guzti hori animatzen zaituztet hona etortzera. Gora